Listo? Bai. Bueno, egun on guztioi, gaurko agerraldian aste honetako Gipuzkoako Foru Aldundiko Diputatuen Kontseiluan onartutako hainbat gairen berri ematera gatoz. Lehenik Gipuzkoako enpresetan trantsizio ekologikoa bultzatzeko onartu den laguntza lerroa, 1.640.000 eurokoa, eta gure sare ekonomikoa eraldatze eta sektore ekonomiko desberdinetako enpresak egokitzen lagundu nahi dugu, eta batez ere enpresa txiki eta ertainak. Eta plan estrategikoaren bi zutaberekin bat egiten duten laguntzak dira hauek. Alde batetikan aukera berriak sortuko dituen ekonomia bat izatea, eta bestalde ongizate integralaren aldeko apustua. Eta horretarako deialdi honen bidez ekarpena egiten dugu enpresen eta profesionalen gaitasunak indartzeko. Laguntza hauek hiru lan ildo izango dituzte. Alde batetik enpresetan trantsizio ekologikoa sustatzeko proiektuen aldekoa, 875.000 eurokin, ekologikoagoak, jasangarriagoak eta inklusiboagoak izan daitezen enpresa hauek, eta baita ere, lehiakortasunaren ikuspegitik, ez? Eta laguntza hauetara aurkeztu ahal izango dira bai enpresa, enpresa elkarte, federazio, kluster eta baita erakunde sindikalak ere. Bestalde, bigarren lerro bat, bizialdi osoko ikaskuntzarako sisteman pertsonen trebetasun eta gaitasun ekologikoak sustatzeko proiektuak, hontarako 300.000 euro bideratuko dira, eta lerro honek bizitza osoko ikaskuntza sustatzen du, pertsonek lurraldearen eraldaketan aktiboki parte hartzeko beharrezkoak diren gaitasunak, trebetasunak, ezagutzak eta gaitasun berdeak eskura izan ditzaten trantsizio ekologiko horretarako bidean. Honetara ikastetxeak, prestakuntza erakundeen elkarteak eta Gipuzkoako Unibertsitateak aurkezteko aukera izango dute. Eta hirugarrena, 475.000 eurokin Gipuzkoako ekosistema sozioekonomikoan eraldaketa ekologikorako ezagutza sortu, transferitu eta partekatzeko proiektuentzat. Gipuzkoa eta bere sare sozioekonomikoa klima aldaketaren erronken aurrean prestatuko dituen ezagutza sortzea eta transferitzea babesten duena. Iaz aldundiak 71 enpresa eta eragile babestu zituen programa honen bidez. Eskaerak aurkezteko epea deialdia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunetik hasi eta 2024ko uztailaren 3 bitartean egin ahal izango dira. Araudi eta lege berriek planteatzen dituzte hainbat eta hainbat eskakizun. Esan behar da enpresa gehienak azkar eta erabakitasunez egokitzen ari direla prozesu guzti honetara, baina aldundiaren konpromisoa da trantsizio hori egiten laguntzea, indartzea, batez ere enpresa txiki eta ertainei arreta berezia eskainiz, eta erronketatik aukera berriak ateratzeko aukera ere izan dezaten, eta beste eragile eta erakunde batzuekin lankidetzan ere egin dezaten, ez dugulako ahaztu behar Gipuzkoan eta Euskadi osoan oso kluster eta elkarte indartsu eta dinamikoak ditugula. Eta bestalde, baita ere aste honetako diputatuen kontseiluak lehen sektorerako bi laguntza deialdi onetsi ditu. Lehenengoa 107.500 eurokin hornitua, Gipuzkoako nekazaritza ustiategietan ordezkapen zerbitzuak eman ahal izateko. Laguntza horiek ordaintzen dute egoera jakin batzuetan, oporraldietan edo gaixotasunak eraginda, ustiapeneko langileak ordezkatu ahal izateko kostuen zati bat, ordaintzeko laguntza. Sektorean dihardutenen lan baldintzak eta bizi kalitatea hobetzeko asmoarekin. Lehen sektorearen bizi iraupena bermatzeko dugun erronketako bat da jarduera hau ere erakargarria izatea. Denok dakigu baserritarren zeregina funtsezkoa dela Gipuzkoako lurralde oreka berdea zaintzeko, eta garrantzi horren baitan baliabideak jarri behar ditugu sektore horretan lan egiten dutenak zaintzeko. Programa hau kuantitatiboki agian, bueno, ba, ez da, osea, xumea da, baino kualitatiboki oso garrantzitsua da guretzako, izan ere baserriaren lanak dedikazio handia eskatzen dutela danok dakigu, eta horrelako egoeratan lagundu egin behar dugu, beraiek ere atseden hartzeko aukera izan dezaten. Eta bigarren deialdia, nekazaritza ustiategien titularrek nekazaritza aseguruak kontratatzeko laguntzena da. Eta honetara 130.000 euro bideratuko dira. Gure baserritarrei nekazaritza aseguruen planean sartutako aseguru polizak ordaintzeak dakarzkien kostuak murrizteko, urtero ematen diren laguntzak dira. Eta iaz, laguntza honekin, 142 baserritar izan ziren onuradun. Decía en euskera que el Consejo de Diputados de esta semana ha aprobado ayudas para impulsar la transición ecológica en las empresas de Guipúzcoa con una dotación de 1.640.000 euros, y con ello queremos seguir contribuyendo a la transformación de nuestro tejido económico y a la adaptación de las empresas de los diferentes sectores económicos, principalmente las pymes, en línea con dos de los principales ejes del plan estratégico de la Diputación, como son una economía que genere nuevas oportunidades y la apuesta que hacemos por el bienestar integral de todas las personas. Y lo hacemos incidiendo en las capacidades que tienen las propias empresas, en las capacidades de los y las profesionales y también en la generación de conocimiento avanzado que ayude a estos objetivos. Por ello, las ayudas cuentan con tres líneas de trabajo. La primera, para proyectos que impulsen la transición ecológica de las empresas, y se destinarán a ello 865.000 euros. La segunda línea, para proyectos para fomentar la habilidad y las capacidades ecológicas de las personas en el sistema de aprendizaje a lo largo de la vida, y se destinarán a ello 300.000 euros. Y, por último, para proyectos para crear, transferir y compartir conocimiento para su transformación ecológica en el ecosistema socioeconómico guipuzcoano, al que se destinarán 475.000 euros. El año pasado, la Diputación respaldó a través de este programa a un total de 61 empresas y agentes del territorio. El plazo para la presentación de las solicitudes se iniciará al día siguiente de la publicación de esta convocatoria en el Boletín Oficial de Guipúzcoa y finalizará el día 3 de julio. Es conocido por todos que las nuevas normativas y leyes, y también en el contexto europeo, plantean exigencias en ámbitos como la prevención y la mitigación, la economía circular, la energía sostenible, la cadena de valor, la naturaleza o la biodiversidad. Y es verdad que la mayoría de las empresas se están adaptando y trabajando con rapidez y determinación para transformar sus actividades y repensar también su modelo de negocio en términos de sostenibilidad e impacto climático, pero es compromiso de esta Diputación reforzar esta transición, prestando especial atención a las pymes para que puedan hacer de la necesidad virtud y para que lo hagan en colaboración con otros agentes y entidades, porque en Guipúzcoa y en Euskadi tenemos clústeres y asociaciones muy potentes y muy dinámicas. Y, por último, también se han aprobado en el Consejo de Diputados de esta semana dos convocatorias de ayudas para el primer sector. La primera de ellas, dotada con 107.500 euros, se destinará a servicios de sustitución en las explotaciones agrarias de Guipúzcoa. Estas ayudas sufragan dichos servicios cubriendo parte de los costes de la sustitución de una persona durante su ausencia del trabajo por diversos motivos, como pueden ser, una enfermedad o unas vacaciones o maternidad, paternidad, etcétera. Y el objetivo es mejorar las condiciones de trabajo y aumentar la calidad de vida de nuestros baserritarras. El año pasado recibieron estas ayudas un total de 42 explotaciones. Uno de los desafíos que tenemos para poder asegurar la continuidad de la actividad del primer sector es que sea una actividad atractiva y Tenemos claro también que el papel de los y las baserritarras es fundamental para cuidar el equilibrio territorial verde de Guipúzcoa y, en consonancia con esta importancia, debemos poner también recursos para cuidar a las personas que se dedican a esta actividad. Y por ello este programa es muy importante cualitativamente porque permite que ese trabajo duro que exige la explotación, también pueda tener momentos de respiro en determinadas circunstancias. Y la segunda convocatoria es la correspondiente a las ayudas para la contratación de los seguros agrarios por parte de los titulares de las explotaciones agrarias y está dotada con 130.000 euros. El objetivo es disminuir los costes que para ellos supone el pago de las pólizas de los seguros que están incluidos en el plan de seguros agrarios y para ello se otorgan anualmente estas ayudas. El año pasado, 142 baserritarras se beneficiaron de estas ayudas. Eta hauxe zan, nire aldetik esateko neukana, galderen bat edo baldin badaukazue, ba. Bai, autobusen liskarraren harira zerenean, udaletxean komisio bat egon zen, bertan, bizilagunen talde desberdinak joan ziren, kexu direla egoerarekin, eta bertan esan zen, kompetentzia edo hori aurrera eraman beharko lukeena aldundia dela, ez dakit zuk irakurketa berdina egiten duzuen, edo, neurriren bat aurreikusten duzuen egoera konpontze aldera. Noski guk, aldundiaren aldetik, udalarekin harremanetan gaude, gai honetan eta beste hainbat gaitan bezala, egoera konpontzeko helburuarekin, uste dugu gai guzti hauei heldu behar zaiela lankidetzatik, elkarrizketatik, eta horregaitik, ekingo diogu, hasita gaude lanean, harremana beti jarraitu izan da, horrelako zerbitzuak ematerakoan, beti partekatzen direlako, kasu honetan kaleak, errepideak eta zerbitzuak hor elkarbizitza egoki bat izan behar dute, eta kasu honetan ere horrela egingo dugu, eta uste dugu elkarrizketa eta elkarlana izan behar direla eta izango dira baita ere gai honetan akordio eta konponbidea lortzeko bideak. Aldetik zioten, neurrietako bat izan zitekeela autobus txikiagoak jartzea tamainan, bertako maniobrak eta egin ahal izateko, ez dakit hori dagoen mahai gainean edo beste Nik gai teknikoetan ez naiz sartuko, baino lantalde teknikoaren bilera ere deitua dago dagoeneko, eta gai guzti hauek, hor landu eta hitz egingo dira, eta seguru nago konponbidera iritsiko garela. Beraz, gai teknikoetan sartzea ez du merezi momentu honetan, ze dagokion lekuan hitz egin eta landuko dira konponbideak zeintzuk izan behar duten. Udaleko kontzejaliatik zioten beraien eskumena izango balitz, hori konponduta edo arazo hori konponduta egongo litzakela, aldundiari ez, esanez bezala ez dela nahikoa egiten ari, ez dakit irakurketa berdina egiten duzuen. Ni ez naiz sartuko polemika hori elikatzen, ez? Bakoitzak bere ikuspuntua dauka eta horregatik uste dut horrelako kasuetan egin behar dena da elkartu eta elkarlanetik arazoak ikusi ze konponbide izan dezaketen eta konponbide horiek bilatu, ez? Eta horregatik deitua dago dagoeneko lantalde tekniko hori, eta lehen esan dudan bezala uste dut hor egin beharko dela dagokion lanketa eta behar diren konponbideak ere hortikan atera. Lo mismo en castellano, un poco a raíz del grupo que habéis formado para dar solución al problema. Sí, a raíz de estas noticias que han salido estos días a cuenta del problema que se ha podido suscitar por los autobuses, ya se ha convocado la reunión de la mesa técnica o de la comisión técnica que debe afrontar, entendemos que desde el diálogo y del trabajo conjunto entre ambas instituciones, pues la solución al problema y también, poder dar respuesta desde ahí a las quejas o a los problemas que se puedan generar en esa zona, porque somos conscientes que ha habido ciudadanos que a raíz de algunos problemas se han quejado y creemos que lo que debemos es trabajar. colaborar y ahí es donde tenemos que buscar la solución y estoy convencida de que así será. No sé si hay algún plazo. No, no tengo ni idea. La verdad es que está convocada ya esa reunión y bueno, pues habrá que tomar el tiempo que sea necesario para buscar una solución que satisfaga a todos y que realmente pues solucione el problema, ¿no? Vale, zuri. Besteik? Vale, ba, eskerrik asko. Onda Cerotik. ¿Cuándo será la reunión de la comisión técnica? Desconozco en este momento la fecha en la que se celebrará. Sé que está convocada y supongo que bueno, pues será cuestión de ajustar agendas para que sea lo antes posible. Nahikoa? Eskerrik asko ba.